txakur bat bakarrik zegoela ikusi dugu parkean. Eta uste dugu abandonatuta dagoela, bakarrik zegoen. Bai, egia da. Eta gainera, zaurituta dagoela pentsatzen dugu. Oso triste dago. Bai. Bale, ondo da, Harry. Egira, ez da mugitzen. Hotz daukala dirudi. Seguru, abandonatu egin dutela. Edo bestela galdu egin da. Bal dauka txipa lepoan? Ez, hemen ez dauka ezer. Zer egin dezakegu? Udaltzaingora deituko dugu. Nire aitak esan zidan alakoetan onena dela bertara deitzea. Horbaitek dauka mugikorra? Ez, ikastolarekin mugikorrik ekar. Nik badaukat. Bai, nire ama jarabia hartzeko alarma jarri du. Egunon, txakur bat aurkitu dugu Marako parkean. Zer egingo dugu? Bale, hemen egongo gara berarekin.